Hemenxe Sangoztako zabortegi zaharrean gaude eta gure oinez basoaren asmo horietako bat zen gune hau berreskuratzea, ez? Hau gaizki zegoen duela 8 urte itxi egin zen eta bueno, berreskuratu nahian da hori gaur lehenengo pauso bezala auzolanean landatuko ditugu 1000 landare. Landare hauek bueno, hemen azteko egokiak izan behar dira eta bueno, hortan gabiltza. Nolako landareak dira? Landare hauek bueno, izan behar dira ezin dira zuhaitz handiak, izan behar dira txikiak, kontutan hartu behar da toki honetan egon zela zabortegi bat, beraz kutsadura handia dago, nahiz eta itxita egon eta lur zera geruza handia izan, hor behian dagona kutsatzen du. Beraz, izan behar dira ur gutxi eta bueno, gutxi eskatzen duten landarek, ez? Orduan tomilloa, salbia, romeroa eta bueno, zera koskojaren bat eta horrelakoak bai egongo dira, baina orokorrean landare txikiak, ez?